Kaixo sexy kuadrilla, aste berri hon, beste aste ona bat. Hortikan badut kuskusero bat, orain desagertu da kasualki. Eta bueno, hementxe nago. Iruña herria begibistan, Iruña begibistan. Hortikan dago, Barainain. Munduko herririk onena, obviamente. Eta bueno, non nagoen? Jarri behar diazue, iruzkinen. Eta aste honak bideo hau, astera doa. Bagoaz! Bueno, kuadrilla, non nagoen jakiteko, hurrengo irudietan, utziko dizuet pista bat. Non ote nago hemen altueretatik hitz egiteko, osea, me encanta panoramika hau. Baina, bueno, gazte berri bat, azkeneko klase astea ostiralean ja oporrak hartzen ditut, merezitako oporrak esan beharra dut, eta hori ospatzeko nora noa? Bilbora. Santo Tomasetara ez, de Santo Tomas eta hurrengo gunean. Ostiralean dago Fermin Muguruzaren kontzertua. Biraren hasiera zer prestatua izango duen, berak bakarrik daki, bueno, eta estenatoki gainera igoko diren gainontzekoak. Eta hortxe egongo naiz, lehenengo aldiz pistan aizela egongo horrelako kontzertu handi batean, egongo naiz gradan, baina oie, esperientzia berri bat. Eta horixe, hasike aste berri bat, gauza asko gertatzeko, lan handia, oraindikan faltaz daizkit, 24 lan zuzentzeko, osea, 24, gaia luzeak, Hemen badakit baten batek ikusten hauela, baina hori, pilo bat maite ditut, aurreko astean oso gutxi grabatu nuen, ze tailerretara joan ginen, horrelako nolabaiteko kanpaldi batzuetara, kanpaldi berezi batzuetara, eta oso unkituta iritsi nintzen, baina bueno, ikusi behar zenuten bideoa ere, ja jakinen duzue, eta bueno, orain, ikusiko duzue, non nagoen, edo zertan egiten dudan hemen Iruñeko goikalde honetan. Bueno, bereziki Iruñerrikoek ulertuko duzue, baina, bueno, nik uste dut ulertuko dela. Euskal Herria erratian nago. Hemen ari dira frogatze. Kaixo Unai. Kaixo. Eta hor daude Miren, eta teknikaria, ez dakit nola ditzen den. Luar, gaur ez dago Tuli. Tuli, gaur ez daudet. Tuli Burgosen egon da egun pasa, o asteburu pasa, eta itzultzen egongo da. Pues hori, Tuli. Ja, hemen dena kontatzen du. Ez dago sekreturik. Hashtag salsego. Baina, bueno, hori. Ba, emango diogu kaineta pixka bat. Zera, kantu puska bat hau? Ja, sorprendentemente. Kantu hau jartzen dugun bakoitzean, ez dakigu zo momentuan gelditu. Ja, egia da, Ez gaitu gertatzen. kantu ederra da. Kantu ederra da, Iruña astiz abildua sekziorako aukeratu dugun introa bestia, zorionak. Zuk aukeratu zen, Temazo. Nola aurkitu daiteke numentzako programa baten, disko batean, edo talde batean olako temazo iraunkorra, gau da, denbora pasahala, maulatzen jarraitzen duen bat. Ez da ohikoa. Bai, eta gainera izanen da kaso kantu bat, izanen duenak gero eta zentzu gehiago. Bai, eta begira noiz entzun genuen lehenengo aldiz. Dura 20 bat urte, no? Bai, hainbeste. Ez? Ez dakit. Ni hain naiz zaharra, iruditzen zait dena oso espaldikoa dela. Igual nire pertzepzioa da, nire traumak izango dira. A ber, 20 urte... Trauma barra dramak. Izan daiteke, Kasu izan daiteke, 20 bat, bai. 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 20, Gauza erraten duzunean nahin golpean, 20 urte. Ja. Bum, erortzen zaitzu, batean bizitza gainera. Badakizue badaudela irudi batzuk YouTubeen Iruñan egin zuten, San Ferminetan egin zuten kontzertu batetaz. Bai, lekizukoak. Oso interesgarria da ikustea, ikustea, bai.
Ni banago. Zu agertzen zara. Baina eta beste jende ezagun asko ere. Nik jende ezaguna ikusi dut. Osea, ezaguna niretzat, Perdei dut zerratea, Iruña ekarri behar duzu bideo hori eta zentzu beharko dugu. Planos, plano. Bueno, hori abizenekin. Hori agian... Honek ongi egiten du dantza, honek... Bueno, ez, horretan nien nahi sartuko, horretan ni galtzaile aterako nahiz. Baina badakizue noiz analizatu dezakedan. Noiz. Dezakegun. Pues datorren abenduaren 26an, promo. Bota. Zeungilotua. Zer gertatzen da, zer gertatuko da, abenduaren 26an, goinazkit. Ba, 3. aldiz, uste dutela 3. eta ez 4. aldiz, 12 orduko zuzeneko egongo duela 12 orduz, zuzenean egongo naizela bai YouTubeen eta bai Twitchen, bueno, orain arte bakarrik Twitchen egin izan ditut. Bai, Twitchen. YouTubeen, baina aurten saiatu nahi dutea simultaneoki 12 orduz ere YouTubeen egon naitekeen, ez badiate kapatzen. Gertatu daiteke hori? Claro, kontua da Twitchen euskal musikak pues, ez du beto handirik. Baina adibidez YouTubeen jartzen banaiz euskal musika asko entzuten, egia da bideotan erabili izan ditudala YouTubeen eta copyrighta saltatzen du, baina ez momentuan. Hori da. Bai, osea, detektatzen du, baina jartzen du erabili dezakizula beti ere ez bada irabaziak... Irabazi asmorik. Eta momentuz ez dago irabazirik. Norbaitek babestu nahi badu nire bideoren bat, ongi etorri. Adibidez turroi etxeren bat, orain gabonetan gaudela, holako... Polboroiak, eta gero zuri ere oparian eman, hori da. Polboroi kutsa lau, bukatzen dituzun egunean. Gainera, egin dezakegu erronka. Zuek, badago ohitura bat, zertzen duzula polboroia eta sartzen. Nahi duzu erronkari? Truko bat. Bueno, baditugu polboroiak, no? Gaur baitu... Baina abenduaren 26an egin dezakegu. Venga, bale. Bai. Ordan ez dut trukorik esango. Ni oitasi ez nago, beraz. Nire ni esango diot gero. Egia da, bale, mire ni esan neri ez. Hori da. Eta ikusiko dugu. Bueno, edo egin dezakegu biok trukoa. Batera. Eta... Mira, zepenak ditugula polboroi gaurren. Polboroi bat sartzen ahoan, eta mirenek idatzitako esaldi bat batera botatzen dugu. Venga. Hori 26an, zorraten dugu. Idatziko zen duke esaldi, baina hola, bai. Kamilatu bat olako zaila. R-ekin, bai. R eta P. Baukatitz bat. P eta R-ekin, ja burutan. Prapapa ez dauka terik. Prapapapapa, P bai, baina T ez. Baukat hitz bat, P-rekin, T-rekin, eta R-rekin, P, T, R. Pterodaktilo. Porru patata izan daiteke. Vale. P, T, eta R-rekin. Tartu sartean. Tartu sartean. Ez dakit hitz egiten ez. Sartu tartean. Petrola. Bokal bakar bat, bakarra, eta ja baukaz behit. Petxiri, petxere, petxara, petar. Patxar, potxor. Zertarako diren onak bankuen sukursalak, pues bideoak grabatzeko. Eta ikusi zargeztapena, osea, kriston fokazoa, bueno, non kuadrilla. Gaur asteazkena da, abenduak, 18, uste dut, bai. Eta bentsenago, bila esaren zain. Ze gaur klase berezia daukagu, klase osaio berezia daukagu gaur, Uarte, zentroan, hau da, badakizue Uarten, Iruña ondan dagoen Uarten, ez Uarte Arakilen, badagoela arte garaikidearen museo bat, hortxe egin behar dugu tailer bat lehenengo mailako ikasleekin, banago aruntza begira, bila besa etortzen den begira bada ere, zerrian papaten ikusten dute mendikan, enaizen panatzen, eta eskapo egiten zait, eta ezin da ze banoa denbora super kontrolatuarekin egin behar dut transborda, así que... Bide batez fijatu naiz, hemen gainean, badaudela, bi kabitxo baina dira, mega atikoak, atikoak edo
megaduplexak esango nuke, osea, dira kriston handiak edo da kriston txoria hor bizi dena edo txoriak hor bizi direna, baina. Bueno, aipatu beharra dut, markesinaren argiak ere, hola toke mas soft ematen duela, gaur prentzitak jarri ditut, atzo jarri nituen ere, eta ikasleak izan zeaten, no, zedes berdin zaudez, klaro, beti muñoarekin, eta bueno, gaur jarri ditut beste modu batean, larraia berez dago zigzagean, osea, aurre iritzik gabe, eta juzgatu gabe. Eta bueno, gaur hori, plana hori da, bukatu behar dut, osea, darmatzat, igande, astelehen eta astartea prokrastinatzen, esaten zuzenketak egin behar ditu dela, baina ez ditut egin, oso gutxi batzuk, eta atzo aste honak editatzen, gaur helburua da, saiatzea, ahalik eta egin zuzentzea, eske, falta zaizkit, osea, daramatzat, 24 bueno, ja falta zaizkit, nik uste dut, 20. Así que, ea biharko notak jarri eta feedbacka eman aldi edan, berregin behar baldin badute, ahalik eta azkarren hasteko eta pixkat ere egu berrietaz gozatzeko. Baina, bueno, kontua da nire pultsa oso txarra dela, ikusten duzun bezala, hau ez dago inora esikita, osea, nire esku apoiatuta markesina. Eta hori, zuzenketak ditu dela, baina gaur da izango da ziurrenik lankide baten azkeneko eguna. Eta badugu ere zikloko bilera, bi ziklotan egon da, beti aukeratu hartut bat. Eta gero uste dut joango garela jonta biok, osea, lankidea, gaur bere azken eguna den lankideak eta biok zerbait hartzera, nolabait agurtzeko. Eski ze pena, badakizu horrelako harreman politak egiten dituzunean, baina, bueno, ja egin dugu, elkarrekin joateko, zinemara eta horrela. Así que horixe da plana, kuadrilla, ze iruditzen zaizu gaurko plana. A ver, no es nada del otro mundo. Baina, ostiralean azken klase eguna da, eta gainera, Fermin Muguruzaren kontzertua Bilbon. Eta, muy fuerte, egonez biraren lehenengo kontzertuan Bilbon eta azkenekoan Navarrarenan uste nuen ez nuela rapatuko, baina atzo, sartu nintzen, hartu nuen nire sarrera, hori bai, kasi €40. Baina, bueno, azkeneko kontzertuan, suposatzen dut, que lo dará todo y más. Así que... Euskararen makin honekin, azadila, akeran antifascista!
zaudete. Bueno, gaur larunbata da, abenduak 21, atxaldeko 5:10 gutxi, eta bentsenago zuzentzen daramat astebete pilo bat prokastinatzen, eta ja zuzenketak amaitu nahi ditut, falta zaizkit lan honetatik bat bi. Bederatzi 11 lan eta gero beste lan batetik 12. Baina, bueno, helburua da, behintzat lan hau, bai ala bai, zuzentzea asteburu honetan eta notak ematea ikaslei. Ze horrela badute edo gabonak ere antolatzeko lana reelaboratu behar baldin badute, behintzat badakite ez ere egin behar duten eta badute, ez dago enfokatua, antolatzeko. Uzten duten azkeneko momenturako, kentzen dute guberriak baino lehen, eta hori, ikusten duzuen nire ahotsa atzokoa izan zen lo más, ikusi duzu, fantasia. Eta, hau dago nire burua bezala. Nago oso nekatuta. Atzoia izan zen, bueltan, geratzen nintzen lo. Gaixoan nire lagun bursua. Eta saiatzen nintzen hitz egiten, baina badakizu isten zaizkizunean begiak eta batean egiten duzu. Abisatu nuen, Eta hori. Eta, seguro ez dakit galdetuko duzuen, eguberritako edo gabonetako egutegiak hortxe ditut abandonatuak. Baina, bihar bideo amaitzeko edo, aste honetakoak irekiko ditut, ze uste dut ez dudala bat ere ireki agian baten bat. Baina, horixe, burua dago oso azeleratua, oso nekatua, ere, eta eak enten ditugun 11 lantxo hauek. Bide batez, Fermin Muguruzaren kontzertuan egon bazineten ostiralean, ni bezala, edo larun batean, gustatuko litzaidake zuen iritzia jakitea. Bai, ni asko gustatu zitean, oso ongi pasatu nuen. Asko gustatu zitean egin zuten proposamena, prestatu zuten proposamena, eta bereziki gustatu zitzaidan, eta gustatzen zait beti Fermin Muguruzak bere lanetan ze garrantzia ematen dion bere taldeari. Guztietan, izan musikan, ikusentzunezkoetan, Black Izupeltza bezalako lanekin edo Bidasoaren dokumentalarekin. Eta bai, oso esanguratsua egiten zait gaur egun, ze badirudi askotan protagonismo hori gailentzen dela, eta ez denak talde bezala aritzearena. Eta oso bai, akaparatu zitzazken berak protagonismo osoak eta txalo guztiak, azken finean. Baina bai nolakoa den suposatzen dut eta zenolako ikuspegia daukan horren inguruan asko gustatu zitzaidan. Gainera, beleko Libe, uste dut Libe? Bai, Libe da? Momentu bat. Libe ez. Libe Hernando da, eta fantasia bat izan zen, hor eszenatoki gainean ikustea eta bere ahotsaz gozatzea. Eta horixe, asko gustatu zitzean ere ikustea ze aukerak eta egin zuen bere kontzertua bukatzeko. Esan duan bezala protagonismoa gailentzen den jendarte eta momentu batean, eta txaloak jasotzea lehenesten den garai batean asko esaten du. Nolako proposamena egin duen, nolako eszenaratzea, eta hau noski ni ez naiz kritikaria ez ezer, ni naiz iruñar kakuso, eta ni hemen ari naiz kontatzen pinta hauekin niri iruditzen zaidana eta niri gustatzen zaidana ere, eta kaso ere ikuspegi oso antzekoa daukagulako gauzekin. Eta hori, nola bukatu zuen kontzertua, me encantó, egia esan. Eta ez dut aipatu ere zenolako aipamenak eta aitortzak egin zituen bere musika ibilbidean zehar bizitako esperientzia eta baita prozesu edo ibilbide horretan espazioak partekatu dituen pertsona askori.
Eta uste dut gaur egun askotan ez dela osoikoa hori egitea. Eixo kuadria zer modu zigandea da eta bueno, hemen txenago pintika haueki zer grabatzen egon naiz kolaborazio bat, Amaika telebistarekin kolaborazio bat, eta bueno, obviamente mozorratuta nago, así que agian baten batek deskubrituko du zeren inguruko kolaborazioa egin dudan. Zertaz mozorratuta nagola uste duzu, bueno, hemendikan ikusten da, pero bueno, osea, dituela detalle pillo bat. Eta mentxe nire laguntxoa, nire pelutxea. Nekin mandizet piztaza, zertaz noan. Baina, bueno, horixe, orain jarriko naiz aste honetako bideoa editatzen, prestatu behar dut, bukatu dut zuzentzeaz, fantazait lan bat, bakarrik ditu da lama ikasle zuzentzeko, oza, ikasleen lanak zuzentzeko, bai, jarri behar ditu dela feedbackak eta bidalia notak, hori, ikasleek antolatzeko aukera izan dezarte, eta zer gehiago meak mola ongi, oza, eske geratzen zait kolore hau oso ongi, gustatzen zait. Oso Katy Perry. Ai, zela zeitasuna, benetan, pelukarik gabe, bueno, entzuten duzuena ez nago partio batean. Harin ez ikusten, hau se supone dela Jose Eskasa de Monten kontra, nire Juan dela nire abonoarekin, eta nik lanak zuzendu behar nituen ez. Osa, nion, ale, zuk gustokoago duzula Casa de Mont, direla Zaragozakoak, pues, ale, moteatuko dut. Eta horixe, egingo dugu azkar erakutsiko dizuet Advent kalendarren eguberritako kalendario hauetan egokitu zaidana, jarri beharko dut tripodea, hori bai. Eta pixkat berezita tripodea, así que agian egingo dut eskura. Bla, bla, bla. No. Eta baneukan hemen prest betaurreko hauek. Txez. Party animal! Kepan hori. Bueno, irekiko dugu. Eta badugu. Aste hau izan da bederatzi no. Señora, ubikese. Izan da, begirat. 16, 17, osea, daukago aste osoa. Venga, hasiko gara. Oye, pues, arroxa, tonalitate arroxak, beratzen zizkit, nahiko gugi. A ver, 16, 17, 18, 19, bilatuko ditut, eta segitu gaude. Ezakit, irekia nuen, baina badut hemen 10garrena, aurreko astekoa, ze, klaro, egon nintzen ez... nola da, por ahí. Nik uste dut baiet. Txampu bat. Saloner, Voluman Strange. Bueno, espagama horretakoa. Eski, klaro, bakarrik geratzen zaizkit bi irekitzeko, 23 eta 24, eski gaude 24, museo. Pasatu zait, urte erdi hau, ziztu bizian, benetan, ui ba, bateria, aldatuko dut, eta bagaude. Bueltan gaude, bueno, agian arraro ikusten dauzu edo desberdin, eta da, hilea ez dudalako koletan jarria, baina, bueno, badugu irekitzeko pakete de xente. Ziko gara, badut 15tekoa, pues, hori, probestuko du. Ile horiek. Eta da, ui. Una velita! Douglas Dazzling Nature. Oye, ez gaizi usaintzen. Amasei. Bueno, hau da nahiko komplikatua, esku batekin egingo dut aporto. Eta da lapiz bat. Izango da eyeliner, horretik ez dut, Efectivamente, pencil waterproof, oso ongi. Beltzara, ez? Esango nuke. Bai. Eta da, en plan rollo hauetakoa, que bien.
Aunque ni egia da, niri hobekien etortzen zaizkidanak dira kol arkatzak. Horiek dira gehien markatzen dutenak, osea nahi baldin baduzu inbertitu. Eyeliner batean izate arkatza eta kolduna. Kolduna ez du esan nahi dei bat daukanik, Vale, 17, hau handia, hau ere nik uste dut izango dela gel, krema. Badugu txampua suavizante, akaso? Ez nahiz gogoratzen. Ah, mira, ez. Nail and Cuticle Oil. Hori, indartzeko eta hori, así que oso ongi. 18, hau bai izango dela krema, orain izango da beste pinta uñas bat, ze beste pixkat potxo. Ui, kasi izatu. Badaz, ardoi 34, Casa de Mont, 58. Begira. Agua micelar, ur micelarra. Nola esango da euskaraz, ur micelarra. Organic curl flower, and aloe vera, removes makeup and shoot. Cleaning micellar water. Vale, emeretzi. Zeute da? Hau, da sobre baten bankoa. Eta dira como paperak. Hau izango da rollo para los brillos, supongo. Bestela da papel de fumar, no te digo más. Hogei, ella esperientziarik gabea zen, nik ez dut erretzen ordan. Begira, Liquid Blush Sweet Pink. Zuart. Bueno, kolorea. Begira, da nire gustorako nahiko melokotoi kolorea. Begira, jarriko dut hemen. Plaka. Zai gusta. Iruditzen zait, ez duela markatzen ere ez gehiagerik. Ezken naiz gehiago arrosak ikusten duzun bezala. Eta, bueno, bakarrik bi geratzen zaizkigu gaur. 21. Hau bai, hemen egon behar du. Nik uste dut falta zaigula, eta kaja hauek aurrekoetan egin dugun bezala, gero nik jaso behar ditut, pero bakizu ze gusto ematen duen horrek. Ber. Begira, efectivamente, conditioner. Osea, eta dira denak gama berdinekoak. Douglas Salon Hair, Volume and Strange. Eta, bukatzeko, hau izan behar dira, koloreta badugu, pues, unos polvos edo zerbait, pues, no? De Montre da. Oh, de perfume! Feel the Love, Pink Peppercorn and Madagascar Vanilla Accord. Nik uste dut izango dela bai eta ez. No sé. Gero, oseinuko dut. Eta jazta. Hau izan da guztia, Ibairena, pues txokolatina gehiago. Lo importante da internetekoa, oraindik anetzait tokatu, así que espero dut. 3 egun hauetan geratzen diren. 3 zozketa hauetan zerbait tokatzea. Por cierto, o sea, ze fantasia ositos de gominola. Ale. Honekin, asteari amaiera emango diogu. Gero lagun batekin joango naiz afaltzera, baina, bueno, akaso hori datorren astekoan sartuko dut, baina zakit. Gogoratu, 26an badugula zita bat, goizeko 10:00-tatik gaueko 10:00 arte, 12 orduko zuzenekoa egingo dudala, 12 ordu zuzenean streamingez. Egongo naizela bai Twitchen eta baita YouTubeen, eta horixe animatzen zaituztet pasatzera, iruzkin eta agurtzera eta parte hartzera modu ezberdinez, jokatu nahi baldin baduzu primeran, baina gustatuko litzaidake eta ilusio handia egingo lidake pasatuko bazinate, eta ere nola ez,
kanalera arpidetu, bideo honi like eman, eta 26an zita bat daukagu. Aio, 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 aio.